Neguaren bihotzeko begirada zaurituak gurutzatzen ditugu plaza desolatuetan. Gerraiaraien mehatxuak airean doaz, justiziaren larru beltzak sardeskatuz, denboraren horatzak legatzen gabiltza. Larru beltza, Josi asmoz. Bueno, Iker, zelako gura Gasteizen, Freskito. Freskito, Siberia Gasteiz. Lambroarekin. Himalaian hotz gutxiago. Bai. Denigozean gerraren lautada hotzen. Azkenean Gasteizetik asko mugitu gara txikitatik, gure hiria da. Eta igual Gorbeia izan da gure mendirik garrantzitsuena, hemen txaldamenean. Bueno, altuena, baina asko mugitu gara, Mendikan inguru asko mugitu gara. Nire goratzen dut, astebururo txikia ginenean, ikastolarekin gurasoak autobusa antolatzen zutela, eta larun batero juten ginela. Mendira eta, bueno, eta kondizio hauetan beti. Zelako gogoeta honak, baita ere atxera botatzea, eta ikustea txikia gineneko momentu horiek ikastolakin, oso ikastola gutxi zeudenean Gasteizen, eta guraso guztiak, ekintza guztiak antolatzen zituztela, Gure gurasoen kasuan, zo esan dezun bezala, mendiko irteerak, larun bat eta igandeetan. Plaza desolatuetan, jalde zaude denok, noiz ote diren beren aurrak itzuliko baina, preinako mesurtzez. Eta goratzen ditut baita, gero porrak, Beti orokorrean, beti mendian zirela, hori hasi ginen Pirineotan asko mugitzen, txikitatik, eta gero iritsiko ziren pizka beranduago Alpeak baita. Bueno, eta lehenengo 3000koa, Taion, 5 urte eta 8 urte, uste dut, Genio Euskala. Oso eta ona dauzkat baita ere Pirinioetatik, gure mendikatea izan da. Bai, asko ibili gara, naiz eta pizkat niztu txikitan asko kejatzen ginela, luzea egiten zitzaigulako mendiak, gero ja ohitu ginen eta, gustora juten ginen, Gero goratzen dut pizkatia helduagoak, ja hasi ginela, paretaren bat, bulderren bate begiratzen, bidan geudenean, pizkat zintzilekatzeko, zerbait egiteko, eta, hortikan jolasten. Eskalatzen hasi gineneko, osteo bageno eskala, 3000ko inguru, eta hori izan zen, ni bane euskan 17 urte, zoa 15, eta bageno euskan 3000koen artean, 70 inguru, eta printzipala gainera igota, garai horretarako. Bai, ni ez dut guretzako Pirinioak oso garrantzitsuak izan dira. I'm going for a walk, not the other dinner kind. I'm gonna use my hands. Eta lehenengo espedizioa, ni bakarrik, zu gabe, azkenean 89. urtean, Juanito Iartxabal, Juan Vallejo, Ferran Latorre eta Jon Armentiarekin, Anapurnara. Ez dakik gogoratzen dezun, oso gaztea ginen. Ni 25 urte momentu horretan eginda gainera. Izango zen altueraren zerbait, eta indar gutxi, eta nahiko gaizki, eta aguantatu nuen egun bat dendan goian 6.000 metrotara, hauek gailurra egin arte, eta jisterakoan indarrak galduz joan nintzen, eta lagundu behar izan zidaten jisteko. Anapurnan hartutako eskarmendua oso handia izan zen, egon nintzen apunto ez bueltatzeko, ez dakik goratzen dezun, oso eskarmendu handia hartu nuen.
Sí. Goratzen dut oso ondo akzion direkta, ez? Biderik, munduko biderik famatuena, ez? Bederatzigarren graduan lehenengoa, baita Golf Angulitz irikitakoa. Eta gu oso gazte, erabaki ginuen hemen Gasteizko taldea eta lagunak, ara jun bar ginela eta frogatu bar genula, ez? Munduko biderik zaiena kirol eskaladan, ez? Ikusi bar genuen zer zen bederatziko bat. Bai, oso pozik. Ez nuen sinesten, egon nintzen, heldu nintzen gola, txapatu nuen katea eta heldu naiz, hasi nintzen oiuka, bera seguratzaila berdin behan oiuka, eta kristona montatu genuen hor behan. Ni uste dut oso urte onak izan zirela, oso motivazio altua, Euskal Herrian kriston sekulako giroa kirol eskaladan, oso motivazio asko, bide asko irikitzen ziren, dena zegoen egiteko baita, eta oso momentu romantikoak, politak eta oso oroitzapeden. Oso momentu ona izan zen guretzako internazional mailan, ez? Eta hortikan joaten gara zuzenean guzti hori aprobetxatuz, egiten dugu azkenez berriro ere batzen gara, tanden hori gaur eguneraino ailegatu den tanden hori sortuz, eta joaten gara 7 pareta, 7 kontinente proiektu polita horretara. Pou anaien erronka arrakastatsua, Euskal Telebistan. 7 pareta, 7 kontinente. 7 pareta, 7 kontinente, 11 abentura eta ikerreteneko. Pou anaiak. Bai, oso nahi izan zen, goratzen dut proiektua 7 pareta, azkenean, pentsatu genuela 2000. Urtean Yukonen, ez? Eta hor bizitako esperientzia hain ona izan zen, erabaki genuela, zerbait asmatu bar genuela jarraitzeko holan, ez? Eta holan 2003. Urtean lortu genuen, ez? Behar zen babesa, proiektu hasteko, eta oso proiektu polita, ez? Munduari buelta vertikal bat, ez? Ematea. Lortu genuen baita ere kontatzea, ez? Lortu genuen kontatzea EITB-ren bitartez, EITB-ren bitartez, sartu zen gainera EITB baita, eta nizte dute jende guztira llegatu zala Euskal Herrian, bai internazionalean baita ere proiektu hori. Oso proiektu bitxia, oso proiektu polita, dudarik gabe oso proiektu polita. Izan genituen aukerak, mundua ezagutzeko, egin genituen eskaladak, oso ni uste dut gure bizitza osoan gogoratuko dugula, ez dakit, igual momenturik onena, baina bai onenetarikoa izan zela, 7 pareta, 7 kontinente proiektua. Itsasoko uinek belaontzia bezalatxu, pou anaiak bizitzak berak eramango ditu beste erronka, beste pareta, beste abentura batzuetara. Beti ere, soka berari lotuta. Eneko, eta holan pentsatuta, noizbait aldatuko zenuke kordada? Ez nuke zu bezalako tipo guapo bat aurkituko. Ez que zaila izango da. Azkenean anaien sokada gauza oso handia da, ez? Dagozen harremanak eta dagozen lasoak ezin duzu konparatu beste pertsona batekin. Gu zutani ezagutzen gara txikia gineneko eta azkenean konplizidade hori
ikusi behar emaitzak, eman dituen emaitzak urtean zehar eta gure bizitzan zehar, ez? Ez genituzke lortuko beste pertsona batekin horrelako emaitzak. Gauza polita da nahi batekin eskalatzea, familiakin eskalatzea. Bai, ni berdina pentsatzen dut, ez? Azkenean eskalatu dugu txikitatik elkarrekin, ulertzen gara oso ondo, eta ez dakit, itxegin gabe badakigu nori tokatzen zaion largoa edo nori iriki bardun pareta zati hori edo mendi hori nor jun behar den lehenengoz eta gero nori tokatzen zaion bestea, ez? Ni uste dut hori gertatzen dela baita ere beste anaien kordadetan, ez? Ni uste dut gauza polita dela. Gure helbideko mendia da, ez dut Pikurreio Naranjo gunez. Aktibidade asko egin dugu. Ni uste 1997. Urtean Pilar del Cantabrikokin hasten gara. Gero etorriko Sansun Beltz. Etorriko zan baitare Quinto Imperio. Etorriko zan Lurgorri. Marejada Fuerza 6, azkenengo bidea. Ni sentitzen dut oso mendi garrantzitsua bezala gure ibilbidean. Dudari gabe Pikurreio oso garrantzitsua izan da. Bai, urtero juten gara, ez? Azkenean, esan dezakegu, leku asko ikusi dugu munduan, segurazki haitzean eta loko haitzan kale harrian dagoen ez dakite pirulorik igual estetikoena eta igual onena munduan, ez? Oso bitxia da. Ez dugu ikusi olako gauzarik, daude beste tokiak, ez? Guendestok, Marmolada, leku asko oso haitza honarekin, ez? Baina olako forma eta haitza horrekin eta olako bideak emanda, leku gutxi daudela, ez? Guretzako gure mendia da, ez? Ez dako hain urrun, asko jun gara eta asko jungo gara, ez? Oso polita da eskalatzea, beti merezi du bueltatzea. Eta oraintxe gaur egun bizitzen gara erresidentzia bikoitzarekin, ez? Euskal Herria eta Mallorca, nola ikusten duzu? Bueno, beroago ikusten dut, ez? Gaur konpratuta gaurkoarekin, beroago, ez? Desberdina, ez? Azkenean hemen jaio gara, hemen ezi gara, eta oraintxe bertan gaude Gasteiz eta Mallorca tartean, ez? Asko Mallorcan baita, neskakangoa dira, eta gustora egoten gara, ez? Guretzako oso leku ona da entrenatzeko, gehien bat eguraldiagatik, ez? Temperatura ona da, ez du hainbeste euria botatzen, eta posible dugu kanpoan, naiz eta mendian, korrika egin, edo bizikleta, edo eskalatu, aukera ona dela, ez? Ez du euririk botatzen, eta temperatura hemen baino askoz beroagoa da, eta gustora ibiltzen gara baita. Baina, baita ere esan behar euskalduna garela, ez? Azkenean hori bihotzean dijoa eta Euskal Herria da gure. Hori da, sortea dakagu asko mugitu gaitezkela, ez? Ez dugu aguantatzen, ez da hilabete bat jarraian ere Mallorcan, aukera dakagu eta mugitzen gara, orduan dakagu onena leku bakoitzetik, ez?
Bai, autonomoa izatea, ez? Azkenean, mendizale, eskalatzaile, alpinista baten txako uste dut, garrantzitsuena da autonomia hori, ez? Behar dezunean soka asko, oxigeno asko, jende asko zure aldamenean, igual esan nahi du, ez daukazula mailarik, ez? Zaude lekuan egoteko, ez? Eta nik dute gu hori beti garbi izan degula, ez? Azkenean mugitzen gara bakarrik, gu bio bakarrik mugitu gaitezken mendietan, ez? Etikoki ondo igo ditzakegun mendi horietan, ez? Pena da igual, gaur eguneko Himalaia, gaur eguneko mendia ez dijoala hortikan, ez? Garrantzitsua dela jakitean nola egiten diren gauzak, ez? Ez da edozein modura egitea, ez ditu garrantzitsua dela. Ondo egitea gauzak eta gu ikasi ditugun txikitatik ikasi ditugun gauzak, behintzat praktikan jartzea, ez? Eta nik dut garrantzitsua dela eta saiatuko gara, ez? Printzipio horiei heltzea, ez? Azkenean bizikleta zibiltzen, jende guztia ulertzen du bizikleta elektriko batekin ezin dela Tour de France irabazi, ez? Baina mendian azkenean jendea ez du ulertzen, oxigenoa eraman da, sokatikoak eraman da eta hainbeste serpa aldamenean eraman da, azkenean hori dela Tour de France bizikleta elektrikoarekin igotzea bezala, ez? Arazo hau daukagu, ez? Eta oraintxe serpen kontuekin berdina gertatu da, ez? Kabia sekulako igoera egin dute, neguan, ondo, baina berriro ere 10 tipotako taldea, oxigenoa, sokatinkoa, berriro ere bizikleta elektrikoa eramatea bezala Tour de France igotzeko, ez? Guri, uste dut pena pizkat ematen digula ikustea, azkenean mendian famatuak egiten diren igoerak bizikleta elektrikoarekin egiten ari direla, eta benetazko igoerak adibide bat jartxagatik uste dute oraintxe Annapurna 3 igo da, orain dela urte askotako helburua. Himalaian jarraitu dan proiektua orain dela urte asko inore zuen igotzen sekulako proiektua, eta igo dute 3 tipo edo 4 tipo ez, ukraniarrak, inork ez ditu ezagutzen, ez dira profesionalak, eta sinatu dute Himalaian egin den aktibitate hoberena urte askotan, ez? Eta inor ez da enteratu horretaz, ez? Bai, oso gutxi, oso pasada esaten dena sin pena ni gloria, ez? Hori da txarrena, ez? Eta, ez da montatu sekulako showa horren inguruan, izili jundira eta egin dute, eta, holan jarraitzen dugu, ez? Baina, ni esperientzia daukate urteekin ikasiko dugula, ez? Baina, holan gaude, momentu hortan. Eta espediziotan igual 2012ko Baffin Islandeko espedizioa, ez? Artikora bueltatzen gara, 3. aldia, gurek ibilbidean, eta egiten dugu sekulako espedizioa eta gainera Hansi Olaguerrekin, ez? 2018an gero galduko dugun lagun Minorrekin. Eta beti gogoratuko dugu, ez dakit, beti ikusten ditugunean irudiak bueltan, momentu oso onak izan zidela, eta gure bizi osoan, ez? Gogoratuko ditugu Hansi horrekin bizitako eta irikitako bideak antxe, ez? Cerro Torre, munduko mendirik politena, guretzako ez, dudarik politena, estetikoena, eta gainera munduko biderek zailenetarikoa baita ere. Badauzka berez edo kabi, baino igoera askoz gutxigo. Eta lortu genula, ez? Segulako gogoratzen du, subidoia izan zela, ez? Cerro Torrera igotzea. Eta 4 bide zabaltzen ditugu ikaragarriak Siberian, gure 4. espedizioa Artikora. Bai, polita esan zen, polita ziren lagunekin jo ginen, sorte handia izan genuen eguraldiarekin, guztien artean 8 biderik egin dituen, oso zaila da hori egitea. Eta polita, leku bitxia, oso ondo pasa genuen, eta, holako leku bitxia, ez?
urte honak izan ziren, ez? Kirol eskaladan, ez? Urte horietan goratzen dut azendireta eta gero, bidai asko etorri zirela, espedizio asko, pizka bat, ez dakit urrundu ginela pizka bat kirol eskaladatik. Azkenean nire bruizez, oraindik aber jendea errepikatzen duen, zaila izango da, nik dut beste nivel batean dagoela, enemigo publiko baita orain, azken urteetan, ez dakit, munduko eskala etxali honenak hasi dira saiatzen, ez dute lortu, ikusiko da denborakin zen nivelean dagoen, eta azkenan, nik dut nire azken bidea kirol eskaladan ez dakit hor buru belarri bidin itxela, tabu izan zen, ez? Sei urte egiteko, saiakera asko, bidai asko, margalefera, eta asko kostata, ez dakit nire bizitza osoan olako bideren bat hain zaila frogatuko dudan berriro, ez? Oso zaila izan zen. Buruko min asko, zaindu nintzen eta guzti bide hori egiteko, pisua eta guzti zaindu nun, eta gorrian zen, azkenean lortu nun, eta urteak eta errepikapena jarriko du, bide hori bere tokian, ez? Ikusiko du zertan geratzen den. Bueno, Iker, eta 2019 llegatzen da. Agian gure urterik onena. 10 bide ireki genituen. Patagonia, Himalaya, Andes, Marruekoseko Aldas eta Picos de Europa artean, ez? ¡Vamos! ¿Qué la vas ardiendo, tú? Triunfo! Bai, oso urte ona, ez? Ez da, olako urteak ez dira ateratzen beti, eta horregatik esaten dugu, ez? Igual izan daitekela onena, ez? Ez dakit, dena juzen holan jarraian ondo, eta ni uste du sekulakoa. Izan zela, 2019 zaila izango da, olako urte bate errepikatzea. Bueno, 10 bide, eta ondo gogoratzen baduzu, Himalayan irekitako The Latin Brother Hansi Oraguerri dedikatutako bideagatik, izendatzen gaituzte berriro ere Piole de Oro mendiko Oskar hoietara gure 3. aldiz, ez? Gure ibilbidean. Bai, oso pozik, ez? Azkenean, polita da, ez daki, rekonozimendu hori, azkenean saria, ni uste dut berdin zaigula, ez? Saria, baina, behintzat jendea ikustea, ze zauden egiten, ez? Eta pizka bat hori azkenean animatzen dizu, ez? Jendeari gustatzen den pasaio, animatzen du, urte ona izan zen. Eta 2020 oso urte arraroa jende guztiarentzat, ez bakarrik guretzako, ez? Jende guztia egin zuen kanpo base bat etxean. Eta hori bukatzen danean, azkenean reinventatzen gara, eta lortzen dugu sekulako bidea irekitzea Peña Santa, Pico de Europako hegoalde horretan. Yote Peña Santa, con una tarde de rezos que hace la afición, sobre todo la bajada. Raio, deitu genion, ireki genuen Kiko Zerdarekin, 600 metro, kaleari perfektua, eta ni uste du denborarekin, ez dakit nola ikusten duzun, baina denborarekin izango dela da urrengo orbailua, ez? Gure bidea, ez? Azkenean gure semea, ez? Esaten dugu beti, oso bide ona, oso gogorra, garai hontakoa. Arrokan haitzean ireki dugun biderik politena, ez? Politena,
gogorra eta polita, gehien bat kalitatea, ez? Azkenean lortu dugu, ez dakit, zaitasun klasiko bat izatea, ez? Munduko eskalatxelik onenak etortzen dira Orbaiorekin ez dakite meditzea edo ikustera alduten eskalatzea, ez? Eta guretzako mapan jarri genuen pikua, oso garrantzitsua dela guretzako, ez? Piku mendia eta oso harro gaude horretaz. Iker, mendia guztia eman digu baita ere, baina kendu dizkigu gauzak. Esan daiteke, baietz, kendu digula, ez? Gehien bat lagun pila bat, ez? Azkenean jende asko junda, ez? Azten zara urteak ikusten atxera eta, joder, baina, azkenean da, gauza asko eman digu, ez? Gauza asko eman digu eta azkenean uste dut gauza gehiago direla eman diguna, kendu diguna baino, ez? Eta orduan, uste dut da, ikasi duguna, txikitatik, mendia eta jarraitzen dugula, ez? Motivazioa mendia da, guretzako, ez? Itxoiten aitak besoetan arnazan. Zaila dela hortikan irtetxea, segurazki ere beste alde batera gauza asko galdu ditugula. Hainbeste eskalatu eta hainbeste mendian egon. Baina, aukera hori izan dugu, mendian jarraitu dugu eta ez nuke esango asko galdu dugula, ez? Azkenean lagun asko ditugu, jende asko inguruan eta ez dakit da bizimodu bat, ez? Desberdina eta hura aukeratu dugu. Agian gurasoen urduritasuna baita ere, ez? Familiaren urduritasuna, ez? Gu azkenean anai bakarra gara. Eta beraien aldetik, nahiz eta beraien mendizaleak izan eta guri guzti hau oso barruan sartu, uste baita ere urduritasun hori pasatzen dutela. Gurasoentzako beti da gogorra, ez? Beti daude hor pentsatzen, aber noiz voltatzen garen, gailurra egiten dugunean, beti aber noiz iristen garen lurrera, beti beraientzako gogorra da. Ni ulertzen dut oso gogorra dela, zen bere daude etxean itxoiten, ez? Gurasoak, neskak, eta gogorra da, baina azkenean holan ezagutu gaituzte, ez? Gogorra da, ez? Gogorra da, nik dute gogorra da, gu ez gara igual konturatzen, baina beraientzako gogorra da. Eta hemendik aurrera nola ikusten duzu, gure burua? Hau urten, aukera daukagun, COVID-a uzten badigu, lau elementu proiektua bukatzeko, geratzen zaigu lurra, ez? Aldugun ateratzea, saietuko gara, aurten irtetzen eta bukatzen proiektua, eta baita, mugituko gara, ez? Ez dakit, Himalaya, Andes edo nonbaitera, saietuko gara mugitzen. Iker, bagoaz gora, ez? 47, 44, denbora gutxian 48, 45, baina, motivazioa oso altu, ez? Eta niztut baita ere, ez dakit nola ikusten duzun zu, baina aldamenean daukagu Euskal Herrian baita ere jende asko oso motibatuta, ez? Madrilen dago Carlos Soria, oraindik hangoz asko egiten, oso heldua gainera, baina etxean baita ere, ez dakit, guraso dauzkagu mendian oraindik ibiltzen, badaukagu Felipe Uriarte bezalako jendea, ez? Oraindik jarraitzen duela, beste egunean Txomin Uriarteekin egon nintzen baita ere, eta oso motibatuta jarraitzen dute. Ez dakit jarraitu behar dugu, irudi horiek, ez? Gu ikusten dugu burua gazte, oraindikan, hori da oso garrantzitsua, ni uste dut, gazte ikustea eta motibatutak, eta hori izan duzun, aldamean ditugu hemen baita Gasteizen, ez? Adolfo Madina Beita, Inurra, Juan, Vallejo,
Digo, jende asko, jarraitzen Juanito jarraitzen du baita, Aktibitate asko egiten, aktibitate asko egiten, eta hori guri baita motibatzen digu, jarraitzea. Alberto Inurra baita ere, guria baino helduago da, ez? Bai, hori da, jende asko dago, eta bueno, eta beti ondo dago, ondokoak ikustea baita, eta zeren gu beti ikusten gara gazte, ez? Hori da garrantzitsua. Hori da garrantzitsua, diferentzia askokin. Zelako txapa eman dugun, askar, pin, pan. Bago algura zuen etxera atetxo bat hartzen, ez? Te bat edo kafetxo bat hartzen, ez? Ipurdia! Hotxa, Tío, dago, sillita, akoltzatu behar dituzu, no? En Vitoria-Gasteiz, donde hacen la ley, capital artificial de un país singular. Todavía hay quien resiste tras largos años de asedio. Fuera las caras tristes, sí, ya conocéis el infierno. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. A tope. Todavía hay quien resiste, quien ocupa, quien objeta. Dicen los gobernantes que el problema solo es ETA. Menuda jeta. Jeta, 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 jeta. En la Pinto, en la Cuchi, en la Zapa, la gente dura, rula, rula, rula.